Ba, niretzat erronka bat izan da. Gainera, Elorrizoko Euskaraldiko koordinazioa be, horretan ibili naz, eta ja dana pentsatuta geneukanean, pandemian sartu ginen, eta esan genuen, eta orain zelan egingo dugu, baina azkenien, uste dut asmatu dugula buelta ematen, egokitzen egoerari, eta erronka moduen erronka hori, polito bukatu dugula esango nuke. Osea, era pertsonalean ni balorazio positiboa, baikorra egiten dut. Euskaraldia dala eta balorazio positiboa egiten dute AEKaren izenean ere. Ikusi dugulako ikasleekin eta lantzeko aukera izan dugu, eta gainera lanketa politak egin ditugu eta gure ikasleek eta gure bezeroek oso ondo hartu duten ariketa bat izan da. Gainera AEKaren AEDN-ean dago euskararekin eta euskararen erabilerarekin lotuta dauden ekimen guztiak babestu, bultzatu eta ez dakit ze adjektibo gehiago sartu, eta hori da egin duguna. Konplizidade asko sortu da, eman digu aukera, lehen esan dudan moduen ikasleekin eta gure bezeroekin lantzeko, eta importanteena, ariketa honekin ez da, nahiz eta gaur Euskaraldiaren azken eguna izan, ariketa hau ez da inondik inora ezerren bukaera, baizik eta gauza askoren hasiera.